bukatzeko azken ariketa honetan eskatzen didate lortzeko zeintzuk izan behar diren A eta B zenbakiak, ondoko berdintza hauek bete daitezen. Orduan, lehenik eta behin esaten dute, arkosinua bider B izan beharko da pi zati lau. Hemendik, abider B hau lortu alizateko zer egin dezaket? Pues, arkosinu, orokorrean, arkosinu isa, izateko, arkosinu isa, izateko pi zati lau, horrek esan nahi duena da, sinu pi zati lau izan beharko dela isa. Osa, justo dira kontrakoak, arkosinu isa baldin bada pi zati lau, sinu pi zati lau izan beharko da isa. Orduan, kasu honetan, arkosinu abider B baldin bada pi zati lau, sinu pi zati lau izan beharko da abider B. Eta beste kasu honetan, arkosinu, arkokosinu, azati B baldin bada pi zati hiru, kosinu pi zati hiru izan beharko da azati B. Eta hortik ja lortzen dut ekuazio sistema bat, A eta berekin. Eta egin beharko dudana da A eta B askatu. Sinu pi zati lau da sinu berrogeita bosten berdina, erro bi zati bi. Kosinu pi zati hiru da kosinu hirurogeiren berdina, bat zati bi. Eta orduan hemendik ja askatu beharko ditut A eta B. Hemendik adibidez B-a pasatzen badut biderkatzen beste aldera, A izan beharko da B zati bi. Hemen A ordezkatzen badut goiko ekuazioan, haren ordez, hemen haren ordez B zati bi jarriz, geratuko zait B bider B zati bi, B berbi zati bi, izan beharko dela erro bi zati bi. Eta hemendik B berbi izan beharko da erro bi. Oseaken, hemen berbia erro moduan pasaz, laugarren erroa erro bi, birena, barkatu, eta plus minusarekin. Eta orduan, ja B lortu dugula, plus minus laugarren erroa birena, egin beharko dudana da B ordezkatu hemen A lortzeko. Plus minus laugarren erroa birena, zati bi. Eta hau izango litzateke ariketa guztia. Hemen plus minusa gogoratu, B berbi izateko errobi, B berbi izateko errobi, batetik, aukera bat zein da, B izatea laugarren erroa birena. Bai, zen, honi egiten badiot berbi, geratzen da hau. Baina, B baldin bada, minus laugarren erroa birena, eta honi egiten badiot berbi, ose egingo banu, minus laugarren erroa birena berbi, hau, minus bider minus egitean plus geratuko litzaidake, eta ere geratuko litzateke hau. Horregatik jarri behar dut plus minusa. Bai? Orduan, hemen bi emaitza daude batetik. Plus laugarren erroa birena, eta plus laugarren erroa birena zati bi, eta berdina baino minusekin. Orduan, hau, ira nire emaitza.